laguntxoak erreskatatzen dituzten bitartean. Gazteoi iruzur egiten digute eta prekaritatera kondenatu gaituzte. Emantzipatu eta bizi proiektu bat eraikitzea ezinezko bihurtu. Egoera honen aurrean, gure hautua argia da. Era duinean lan, ikasi eta bizi nahi dugu. Ez bizira. Eta hori hemen egingo dugu, Euskal Herrian. Gure buruaren jabe eginez eta hemen erabakiz. Gazte borrokaz lortuko dugu.